Maia, arratsaldeon ongi etorri. Arratsaldeon eta mila esker. Bueno, hasieratik edo oinarritik hasiko dute galderia. Changemaker izendapena. Zer dago? Zer aitortzen dago edo zer saritzen dago edo zer azpimarratzen dago honek? Jasotzen dagoena da zelabait ikuspegi eraldatzailea eta berrikuntza sozialari begira lan egiten dauen ikastetxeen rekonozimentu bat egiten dau, Changemakerren. Lehen ikastola, izendapena jasotzen dagoen lehen ikastola, arduango zer, ez da? Pozik, bai, alde batetik guretzako da segurtasuna emoten dauzkun gauza bat, ez da? Segurtasuna beti edalako eraldatzen zabitzen nien, da orduan, norabide honien goiazen baieztapen bat behar hau, ez da? Eta horren ondorioz, sarean sartzen zaila baita da zeu dut, ez da? Nola da garrantzitsua hori? Hori da. Ikusi, gu ontsa garitze ezagutzen asokan dimentsioa eta apur bat zare horrek ze suposatzen dagoen, ez da? Asoka momentu honetan 90 herrialdetan dau mundu mailan, eta biltzen ditu izan duten moduan alde batetik eskolak eta beste alde batetik ekintzaile sozialak, pertsonak. Eta eskolei dagokizunez 300 eskola Changemaker mundu mailan, 300 horretatik momentu honetan 11 daz estatu espainolean, da momentu honetan behintzat gaur egun hortxe sartzen ere, eta Euskal Herritik lehendik 10 berri da, eta momentu honetan Arizmendi ikastola izango litzake Euskal Herriko bigarrena eta ikastoletan lehenengua. Sare horretan egokiak aukera moten dutzu, konexioak askoz ben modu erraxauen egiteko, eta gero asokak leukon beste potentzial bat eta eragin biderkatzaile bada nire ustez, eskolekin batera ekintzaile sozialak elkarlanean azten dienien sortzen dien proiektuak. Zer eskatzen dago horrelako izendapen bat jasotzea? Zein behar izan duzula? Lehenengo nominau egiten daue. Behatzaile egiten dauena da eskola hori nominau, poltsa hori sortzen da, eurak egiten daue errastreua, baztertzen dituzte eskola batzu, eta gero guri eskatzen duzkuen materiala, gure proiektuan inguruan, eta gero horren ostian etortzen die bizitan etorri zian ikastolara, eta bizita horretan eurak gure dauiena da ez bakarrik momentu honetan zuzendaritzako lanetan garbitzen okien bakarrik, baizik gurasoekin egoten die, irakasleekin egoten die, ikasleekin egoten die, saiatzen die bermatzen edo koherentzia bat topatzen, guk eskenitako materialan eta praktikaren artean. Horren ostian egiten daude eurak ebaluazio, bukaerako ebaluazio bat, baina mundu mailako beste asokako erakundiekin. Eta gero eurak panel final edo deitzen dutziena, gutxi gora bera horako epaimai baten aurrian egotia moduan, eta hori Madriden engauen, eta hor egiten dena da, hor da adituak, behatzaileak, jente diferentia, eta epaimai bat, eta hor denbora mugatu da daukotzu zure proiektua azaltzeko zer egiten duzun, gero horren ostian datorri zendatena edo ez. Kontutan hartu dituzten irizpideak euren artean dauz esaterako, bizio eraldatzaile esatea edo ikaskuntza aktiboa. Ez da, beste zelako irizpideak hartu dituzte kontutan? Bai, bat esan duzu, eta igual azpimarratuko nuke hori, lehengua da ikuspegi eraldatzailea, Vision Changemaker eurak esaten dauena, ikuspegi eraldatzailea ikitzia. Lehen dituzten eskolak die euren proiektu pedagogikoan helburu nagusi moduan hartu daudenak euren ikasliek sentitzia eurak esaten dauena agentes de cambio, eraldaketarako eragile izateko prestatzen dituzten eskolak izatea. Orduan, pertsona ardatz daukien zentruak die, eta orduan apur bat empatia, lan kooperatibua, tolako hainbat aspektu hartzen dituzte kontuan. Gero beste bat adibidez kontuan hartzen daudiena da, ekipo bat egotia benetan, eta proiektu horren atzian ez egotia pertsona bat edo bi baizik ikustia ekipo oso bat dauela. Beste aspektu importante bat adibidez da erreferentzialtasuna, eta eskola horrek ez lan egitea bakarrik bere burua eraldatzeko eta bere burua garatzeko, baizik apur bat bestien
hobekuntza bilatzia. Hezkuntza eskolak ikastetxeak baloratzeko orduan historian zenotatara dan, eta batazbesteko zeinan aurretik arutza goriola, ez da? Nolabait hezkuntza sistemari beste gauza batzuk eskatzen xakola, ez da? Hori da. Oindala, egun pare bat entzuten ozan aditu bati, esaten, momentu hau ez dela aldaketen garaia, baizik dela aldaketarako garaia. Momentu honetan oso momentu klabia da hezkuntza mailan, ez? Orduan, importantia da oso eraldaketa, dano gabitze, eraldatzen. Ezinbestian. Eta hurrengo 10 urtetan izugarri aldatuko da hezkuntza mundua. Kontua da zen horabidetan aldatzia erabakitzen duen, eta hori zentro eta ikastetxe bakoitzan autua, ez da, eta hor, uste dut importanti izango dela kontuan hartzia, azkenien ze gizarte motatarako prestatzen abitzen gure ikasleak, ze bihar dauen, eta horretan guk ze eskaini genken gure hezkuntza proiektuan bitartez da. Guk apostu egiten dugu hor, pertsona osuak eta zenduak gizartea eraldatzeko. Mailan, pero, eskerrik asko, benetan, geurekin egotearren, zorionak, baita, lortutako izan daten honengatik, eta urrengo bat arte. Mila esker zuei aukera emutiarren. Eskerrik asko, urrengo arte, Mailan. Oso ondo.